Biti sarri chiamare o statueta sarri sanais sai lei sambe in bagarre o statueta sarri sanais sai lei sambe in bagarre eta badakit nik nola festak ditugun andra maritan neroni ere ona etorria eta gainera sarritan oidan bezela gaurko saioa egin behar eguzkitan Kriston beroa iken du hemen, etortzena izen guztitan. Kriston beroa iken du hemen, etortzena izen guztitan. Hain bereziak dira jendean, parrandarako almenak. Hainbeste gauza ikusi ditut, batzuk horren nabarmenak, gutxi batzuek izanagatik, orain plazan zaudetenak, egunez batzuk ibiltzen dira, ta gauean berriz denak, egunez batzuk ibiltzen dira, ta gauean berriz dena. Urte askotan hemen bersotan ateraldi urte askotan hemen bersotan ateraldi eta bromak ezautzen ditut hemen batzuek Andrazko eta gizonak beste gauza bat ere badaki hemen sarritan egonak hemen anaibi izan zirala oso pelotari onak hemen anaibi izan zirala oso pelotari onak Egitaraua ia urtzero, bete xamarra daukate, konzertu dantzaldita otordu, ez dira izaten aparte. Ta ospatzeko jende gehienak, beharrain bat borondate, ta asko kuerga egiten dute, Gorputza galduen arte, ta asko kuerga egiten dute, gorputza galduen arte. Nik ezagunak baditut hemen, bada andra ta gizonik, ta rebueltan unai badago, ez dago bide zuzenik. Kontrabandista lehen bazala hemen, hori ere badakit nik, bai baina lasai egon zaitezte, ez esango izenik. Bai baina lasai egon zaitezte, ez esango izenik. Kontrabandista herria, guria etxalar, herrikikila, naturarekin lotua bizi dena, hemen ere esaten dira saltsak, herri guztitan bezala, eta azken aldian, badugu saltsa franko, Madrileko enpresa handi batek, makroparke eoliko bat, egin nahi baitu hemen. Zagintu jakinen engainan zaudeten, eta horra sidire bultaka horrekin, eta hemen azkua bizirik izeneko, bueno, aiori taldea bildu da, plataforma bat, hor kartela paratu dugu, apiskat emengo mendiak bizirik nahi ditugulakoz. Eta gai honekin bertxotan paratu nahi zaituztet, Sebastian eta Peña, eta galdera bat egin nahi dizuet. Edozen gauza erosten alda?
edozen gauza erosten alda. Edo zer gauzan aurrean behar, kopeta benetan bestu, naizta diruak gauza batzuek egin litezken erreztu, gauza guztia ez da egoten, sekula saltzeko presto, herriak duen nortasun horrek, inoiz preziorik ez du. Herriak duen nortasun horrek, inoiz preziorik ez du. Dirudun ura beti egoten da, zer erosita, zer suma. Diruarekin eskuratzen da, bai inongo erresuma. Baina diruak ez du erosten, zenioen nortasuna. Eta gutxigo herrizar batek dadukan edertasuna. Eta gutxio herrizar batek dadukan edertasuna. Dena ez da libre izan behar du, etxalarren irrintzia. Ez da posible paradizuan torrez arroiek jartzia. Gertaliteke nun baitetikan izatea lizentzia. Diruan truke saltzen danarek nun dauka kontzientzia. Diruan truke saltzen denarek nun dauka kontzientzia. Sarri askotan diruak nunai, gaur galdu oidu burua. Eta diruak leku askotan, aserreta enrerua. Eta ez dago hemen mendia, eros lezaken dirua. Paradisorik ez da nahi hemen, hau bera baita zerua. Paradisorik ez da nahi hemen, hau bera baita zerua. Nunbait kanpoko enpresan batek egin nahi duen ekimena, ingurumenantzat seguru da betirako ondamena. Eta etxalar zuez makurtu, eta ez eman baimena. Etxalarrek beti izan behar du, etxalarrek nahi duena. Etxalarrek beti behar du, etxalarrek nahi duena. Egia da bai orain diruak, zoratzen dula hainbeste, eta
herria ez dago hemen, parke eoliko eske, mesedetako izango dala, naiz eta izan albisten, lehen ez zegoen takabere, berriro bizi daitezke. Lehen ez zegoen tak gabere, berriro bizi daitezke. Etxalarko bestetan gara, eta bestak jakina da dibertsurako direla, ongi pasatzeko direla, baina zenbaitek, zenbait gizonek, erranen dugu, ez dutela hori beti horreinen garbi. Azkide Iruñeko San Ferminetan, bigarren egunean, aditzia, izan dela sexu eraso bat, emakume baten kontra. Edo Baionako bestatan, bigarren egunean berriz ere badela salaketa bat. Guainikan ere, zenbait gizonek, ez duten teintzen, bestak, denek ongi pasatzeko direla. Zanik, galdera bat egine dizuet, Sebastian eta Angel Mari. Guk gizonok, zer egin behar dugu emakumeak beste egiten lasai ibildatzen? Errezena da egiten pasota hor konpon, baina begira gauza zenen beltza dagon, mantxagabe festarik ez baitago inon, zer egin genezaken hain garbi baitagon, lehenbizi pertsona izan eta gero gizon, lehenbizi pertsona izan eta gero gizon. Erabat erotu da gizona gaztea, Iruñan da Baionan atzer albistea. Ez alda desgrazia, ez alda tristea, zein beharra nik nahi nuke adieraztea. Pakean da bilenai, pakean ustean. Pakean da bilenai, pakean ustean. Naiza hori litzaken, erabat normala, zenbaitek antzia dauka bereala, jai guztietan dago mantxaren itzala, uste deto hartzeko garaia badala, arraketa emeak berdinak erala, arraketa emeak berdinak erala. Nik ez ez ulertzen, oantxe hasi alde, bazterrak nazkatzen, ta hori egitea, nik ez dut barkatzen, baten bat ikusita, neskari faltatzen, neroni izango naiz, aurrena salatzen. Neroni izango naiz, aurrena salatzen. Altxazagun ahotsa, Andrezkoen alde, konforme ez dagona, biztatikan alde, eta ikastea ere, denontzat mesede, jaietan da bestela, aukerak badaude,
bizitzaz gozatzeko indarkeri gabe. Bizitzaz gozatzeko indarkeri gabe. Salatuko nukenik ikusitakoa, ontzat ezin da eman gaizki egindakoa. Ta hause da ni orain pentsatutakoa, zeren seme bat daukat hogei urtekoa, baina ez alda izango era hortakoa. Baina ez alda izango era hortakoa. Peña, hartu du atxeden, momentu batez, Sebastiani galdera bat egin nahi diot. Badundi 8 urteko iloba bat, xiker, beno moi da bila. Eta duela aste batzuk, galdetu zian osaba, zer da alkola? Ze erantzunen zenioke xikerri? Zer da alkola? Alkola zer den mutiko bati, nik nola adierazi. Ume ginala ez gerosio, gu probatzen ginean hasi. Bi ondorio izan leitzake, bai gozo eta bai gazi, eta mutiko albadezu ez, alkolarekin nasi, areko dola berotu oidu, burua galdu arazi. Hainbat konsehu izan litezke, eta denak alperrikan, nola besterek esandakoak ez zuen oi indarrikan. Alkola dago baso botila, garrafoi edo barrikan, erreparatu nik egindako ez ezaren aldarrikan, indar pixka bat ematen du bai momentuan bakarrikan. Zuk ere aukera izango dezu, beste guztien antzera, zortzi urtekin igualez baina, pixka-pixka bat atzera. Obe iristen ez pazera de, inoiz bera probatzera, probatu eta ez iristea. Obe neurriz pasatzera, aurrez ez ez usteko baina, beti damutuko zera. Altxa bile, favorez, entrago lasai, Sebastian. Bi entzatu horrengo gaia. Guka espalizatzen dugu elkar, badakizue kazetaria naizela, zela izan daitun lan eta entrevistak egiten ditut nik, normalean lan eta hemen, zuei ere batu bertze egindako naiz. Hauain peina zu izan entzara kazetaria, periodista. Eta Sebastiani egin dituzu elkarrizketa. Sebastian ezagutu nahi dugu nolakoa den. Puntu erantzunen ariko zabetezuk. Puntuan galdera, eta Sebastianek
erantzuna. Horrek ez du funtzionatzen, ez? Ai, ama. Sebastián Lizasori, entrevista. Bai, bai. Bai, guantxe, guantxe. Está linda, baina. Lehenengo jakin aidet, nun jaioa zera. Azpeitiko landetan, gainera aukera. Orain esan ezazu zure edadia. Zu gaina daukat eta ez ezan da hobia. Nun kantatu zenuen lehenengo bertsuan. Seguru asko etxean hori zen kasoa. Tanun egin zenuen lehenengo potoan. Hori gogoan ez daukat horrekin daikoa. Tanun ez dautu zenun zure andragaian. Oindik ez dagit eta banuke garaia. Eta bertsolariak mereziote du. Nere burua hori ezin diot kendu. Zenbat plaza egiten dituzu urtean. Aitortzea litzake neretzat kaltean. Zenbat kobratzen dezu saio bakoitzeko. Zu gehiegi dakizu hori aldetzeko. Zenbat aldiz kantatu dezu etxalarren. Ez aduzkat gogoan sarritan nabarmen. Zenbat aldiz kantatu dezu goizuetan. Hemen bezala igual urte batzuetan. Noiz arte segi behar dezuzuk bertsotan. Gorputza galdun arte segi nahi detortan. Eta zure ustetan bertsolari onena. Gaurkoan behintzat hemen gertu ez doena. Zer izan diteke bihar txapelduna. Bestea baino eto kantatuko duna. Eta semea ere alda bertsolari. Bai gazki utxia zion nere bideari. Hauain erantzun Sebas altzera aitatxi. Bai lau biloba eta politeta bitxi. Aikere bertsolari atatxi bezela. Beren bidea berak hauta dezatela. Orain esan ezazu zuzeu nahi dezuna. Hori da galderari mundoka zentzuna. Ta orain agurrezan hemen entzuleai. Lasai orain digere nahi genduke jarrai. Ongi, ongi, entrevista hona peña, izatu dugu pixko bat gehiago, Lizaso. Horain publikoari eskatuko dut pixko bat parte hartzeko, egit modu erraxean eta izian. Eskatuko dizuet, pertsonaia famatu bat errateko, nahi duzuena. Marrazki bizi duenetakoa, pertsona erreala, bizirik, illa, gogotzen zaizuen edozein pertsona. Pertsonaje famatu bat eran behar duzu, nahi duzuena, eta leku bat. Eta bertsolariek historioa asmatu beharko dute. Pertsonaje famatu bat, edo, alza ditzen... Atelana, gaur. Pertsonaje famatu bat, eta leku bat, edo zein leku. Lehenbiziko pertsonaje famatu, alokerra nendu. Bota. Lazkao txiki, eta hoen behar dugu, toki bat, edo zein toki. Zein. Lazkao txiki eta Hernani. Sebastián, zure zale mizikoa, zure kontu, historioa, asmatzea.
Lazkaon jaio gutxi asia, Sarri joana Hernanira, Herririk herri hainbat bisita, Noske txirritan herrira, Festa giroa maite zuela, Esatea komeni da, Jende ugari izaten zuen, Entzuten eta begiran, Gorpuz ez txiki, bainan bersotan, Txirrita hundian neurrira. Ura Hernanin zenbait alditan, izan ote zen bizitzan, kantari edo sagardoteira, beste jende askon gisan, hainbat orduon pasagen ditun, Laska hotxikin gerizan, eta gauz baten erreparatu, bere neurrian baldintzan, bihotza hundiena berak zuen, naiz kaka txikia izan. Peña, zure txanda, edozein pertsona, egitazkoa, gezurtazkoa, politikaria, pelikula batekoa nahi duzuena. Nork eranen durango pertsonajea? Nor? Pilotarien epaile bat. Venga, pilotarien epaile bat. Hagoen behar dugu leku bat. Edozein leku, mundun edozein leku. Txosna azpia. Ah, txosna barrena. Txosna, vale. Pilotari epaile bat. Eta txosna. Zaur, gizon bat irri. Pelotariak ta telebistaz ikusten ditut astero, eta udaran pilotaria herri askoren bezero. Bai, baina egiz horrelako bat hemen enuen Ginebra, Koniak ta Carlos III. Epaile batek ze ikusiko du, txosnatik irten da gero. Epaile batek ze ikusiko du, txosnatik irten da gero. Pilotariak hauzen goudaran, beti urteroko eran, ta abuztuan zenbat partidu, badute galtzak betelan, baina batzuek hemen dabiltza, ta ez dakit esan zelan. Beste zerbait esan daiteke epaileen gora beran. Ez aldakite orain frontoian, ezin daitekela edan. Ez aldakite orain frontoian, ezin daitekela edan.
Sebastián, zure txanda berriz ere. Bigarren bueltakin hasiko gara. Venga, personaje bat, edozein personaje eta leku bat. Nokerra nahi du? Goxoista. Bueno, personajea da, goxoista. Ah, zai. Eta lekua, Basurdien mendia. Goxoista, Basurdetan mendian. Ja, Sebastián, ekte historia asmatzen duen horrekin. Goxosta gaipamena omen du merezi, eizerako nunbait ustez ondo ezi, naizta gainditzen ditun traba eta esi, basaurderi gehienak joan zaizkai esi. Okerreko tiroak eginak hainbaten, naiztakatutxo asko ditun eramaten, tiroa ez bazaigo parera joaten, ez daukago lanikan solomoak jaten. Azkeneko bertsua peña zuretzat, eta venga, azkenekoa behar ditut. Pertsonaje bat, edozein eta leku bat. Nork erran nahi ditu? Non? Duain. Errege emeritua, Juan Carlos Borboikoa izanen ote da, eta Dubai. Errege emeritua, Duain. Okerrote gabiltzan, nago iritsita, olakoa enuen, nik espero zita. Erregea ipatu behar, kantatzen hasita, aipatzerik ere bate, ez du merezita. Hemen langilea beti, izerdietan blai, eta beste batzuek, bizi osoan lasai. Ta emakume lekua, nola dugun Dubai, are gure kontura txortan egingo Dubai. Main zerraten da, pertsona bat ikustiarekin bakarrik, haunit jakiten aldela pertsona horri buruz. Deus, erran barrik ez duela ja itxuraz hartzeko. Publikoare eskatuko diot, norbaitek eskua altxatzeko. Hori bakarrik egin behar du. Eta bertsolariek asmatu beharko dute, nor den pertsona hori. Ze bizimodu duen, non ibilote den udan, ze ofiziote duen, itxurakin bakarrik. Sebastián, zurekin hasiko gara. Norka altxatu nahi du eskua, zu deus egin beharrik, bertzeri gabe, egon. Bentxe, lehenbizikoa? Altxatu duzu eskua. Eskatuko ditut izena errateko, bakarrik izena.
Zer da zure izena? Zutuera nahi? Nik arren dut? Ez dara. Bueno. Gaur nahi dut eskubaltxatu. Venga, hortxe, lehen bizikoa. Eskartu bizutera, lehen bizik men batek atxatu dut, gara joaren gara zure gana. Eskartu duten batez hemen jo horrekin hasiko gara. Eskartu duten bakarra da zure izena errateko. Xavier. Ben. Bai. Horrek eskua altxatu duta, ausardian zer nibela, ohartuan aitxan txosnaren kontra, erdietzana dagoela. Ez dakit oso sano horrek izango duen gibela, baina begiratuta dirudi, bizitzen badakiela. Baina begiratuta badaki, bizitzen badakiela. Barraren kontra zerbezarekin, eta tragoa betean, seguru asko festazalea, sortzetikan izatean. Oso berandu sartzen da nau, bere etxeko atean, ta noiz itzuli ez dakiena, festa batera joatean, ta noiz itzuli ez dakiena, festa batera joatea. Peña, zure txanda, hor, atxatu du eskua bertze batek, eskatuko ditut zure izan errateko, favore. Periko. Periko zutaz kantatuko dut, hemen ola edo ala, eskua behintzat altxa duzuta, zuk badaukazu azala. Eta gainera simel xamarra, ezera izango makala. Eta benetan antzeman dizut, ofizinista etzerala, ofizinista etzerala. Eta gainera horregoteko, patxara ederra daukazu. Nik zure alde kantatuko dut, ez dete ingo amenazu. Bersolariei entzuten ere, ongi aski badakizu. Belarri haula jartzen duzuta, zaletasuna baduzu, zaletasuna baduzu. Sebastián, zure txanda berriz ere, nork altxatu nahi du eskua?
Venga, bi katxatu dute, banaka. Lehen bizi, txuti dagoen mutil gaztea, bai, zu. Zure izena? Imanol. Txosnaren basterrean eta ausardian erreparatu diot bere irudian zerbeza eskuan eta ornora bidian nahiko lo egin gabea joan dan asfaldian nahiko lo egin gabea joan dan asfaldian. Gupaino hile gehio daduka buruan, beraz garuna dauka leku seguruan, itzalik ezpadago hanbazkalo orduan, horrek behintzat babesa badu asaduan, horrek behintzat babesa badu asaduan. Peña, azkeneko azuretzak, lehen altxatu du eskua, altxatu berriz favorez eskua, erraren dibuzu izena, favorez, José Luis. Gizon hori ez dugu nola alakoan, orain bere eskuan altxatutakoa. Nik ez dakit bazeran lan egindakoa, baina hori bai seguru ondo jandakoa. Baina hori bai seguru ondo jandakoa. Gizon buru zuri bat dauka parez pare, eta kantatu diot nahiko lotxagabe. Horrelakoa dala seguru bai gaude, inporta etzaiona latza esan dare. Inporta etzaiona latza esan dare. Inor bere esku asmatu duten edo ez? Poliki-poliki akautzen bertze bi ariketa paratuko dizkiegu. Akautzeko irune lizagoinek eta bilek trikitixarekin koplatan paratuko dugu librea, baina antzinetik bada ariketa bat, hemen etxalaren haunit gustatzen zaiguna bertsolari paratzia. Altxa bile, favorez. Nik hitz bat emanen dizuet. Ezek bertso bakarrian, esmatu beharko duzue, zer den hitz hori, ze erran nahi duen hitz horrek. Eta, Sebastian, zurekin hasiko naiz. Hemen etxalaren denek ezautzen dugun hitz bat da. Zagit, Sebastiana jakinen ote duen zer den? Atxun buruzka. Atxun buruzka. Naizta ezer ez da bukadan, etxalarko
itzen aurka. Zer dan ez dakit asmatu ezinik, buruan hau da borruka. Baina tankera izan lezake, hau ezin daiteke uka. Zerbait gaztea ez da izango, atxon izena badauka. Zerbait gaztea ez da izango, atxon izena badauka. Atxon buruzka etxalarren da zapaburua. Zapaburua, bai. Peña, zuretzat urrengo hitza. Zer da xilkua? Xilkua. Xilkua, bai, xilkua. Arika, ariketa zaila da, bere bizikua, eta gainera silaba, bera irukoa. Nik soilik esango dut, pentsatutakoa. Zirkua zer dan badakit, baina ez zirkua. Zirkua hemen dago. Nola zuretzat? Zila, zilborra. Zila zuretzat, bueno, etxalaren xilkua. Sebastian, zuretu durrengo hitza. Zer da? Mistua. Mistua, bai. Mistua. Mistua asmatzea da nere gogoa, bi erantzun dauzkateta esatera noa. Izan leiken ingotza edo tasanoa, zueak daukana edo eta pospoloa. Ongi, ongi, lehenbiziko asmatuta. Mistua poxpolua da etxalarren. Peña, zer da elzetua? Esatea nor ausartu, hau ez du asuna, horri ez dio dalako, nik maitetasuna. Eta entzetzu zer dan, hor lagun kutxuna, amatxarraren semea deitzen dioguna. Pentsatzu badakizula zer den, horregatik botatuzula bertsu hori. Bona, azkeneko bi hitzak, Sebastian zuretzat urrengoa. Zer da gormanta? Gormanta. Gormanta orain arte entzuna ez nuan, eta erantzun azkar bat behar dut buruan. Nola korrata mantakin lotura baduan,
argizaia sortzen dena belarri barrua. Asmatu du? Gormanta da jatuna gloton, haunik jaten duena gormanta. Azkeneko zuretzat, peina. Zeri deitzen diogu etxalarren, infernuko erregina. Garai batean, akelarretan, agertze omen zen sorgina. Histori hori irakurri dut, ta ikasi dut pitxina. Ta esan duzun itxar hori ire, banaiz esateko dina. Emeritokin da direna da, Infernuko atsegina. Infernuko erregina da, sorgin horratza, gazteleraz, libelula. Zuentzat dola da? Sorgin horratza? Bueno, badakizu da. Bueno, makautzen joan gara, bertso saio horretarako iruneri izkatuko dibetortzeko favorez, eta trikitixarekin, koplatan, zaldima minaren doinuarekin, librian ariko dire, eta honekin jakautuko dugu aurtengo bertso saioa. Soinuakin bere ala, erakutsiaz
mingaina eta eskua bila eta euskala. Entzun zaidazu laguna, hau da egin behar duzuna, gero eteben bota ezazu, hemen grabatu duzuna. Peña eta zu jo adarrik, ez dago horren beharrik, Euskal Herrian ez baita horren, aizu etebe bakarrik. Ez lauso eta ez laino, Joseba etorri onaino, hemen ikusi nahiago denik, ez eben ikusi baino. Seguru asko esnatuko da, siestarako garaian. Olza baten ertzean, neskato bat dut atzean, Aze begiak atera didan, antera juak kentzean. Agian bere mesedez, disimulo pixkat gordez, Horrek nahi du nahi ikusiko du, ta nahi ez duen gura ez. Begira nago begira, begitan oida dirdira, Bersolarita trikitilari oso antzekoak dira. Naizta etegon erretza, eskerrona hartu beza, agurrentzule eskertzen zaizu, eman digozun babesa. Hauxe nahi nuke ezarri, edo romantiko jarri, bene-benetan besarkala bat, hemendikan etxalarri. Gracias.
Bueno, ba, oraino, aurtengo bertso saioa. Irune Elizabaide etxalo bat favorez. Eskerrik asko laguntza gatik, Irune. Paratu, kantzio joa berriz ere, nahi bali mazu. Eskerrik asko. Eta ja, akautzeko agur bana, eskatuko diogu. Sebastiani eta Peñari, eta bertso bana horrekin. Despedida. Nolabait gera moldatu, gogoa ezin ukatu, arau askokin jokatu. Pozikan goaz naizta itzekin, ez egun asko asmatu, agur itzaletik anibili, ta festa gondo bukatu, ta festa gondo bukatu. Gormanta eltzetzu edo mistua, inpernuko erregina, hemen solasak izan ditugu guzoratzeko adina. Elkarren gandik urrun gaudela, horrek ematen dit mina. Nahiago nuke elkarren gandik urbil biziko bagina. Nahiago nuke elkarren gandik urbil biziko bagina. Txara hundi bat, Anselman Ipeñagarrik anorentzat, eta Sebastian Lizasorentzat, eskerrik asko bikote, eta zuek, ongiak autu bestak. Aio! Aio!